Hogeta zazpigarren atala. Bat. Pertsona orok dauka eskubidea elkarteko kultur ekitaldietan aske parte hartzeko, artelanez gozatzeko eta zientzia aurrerakuntzan eta horri darizkion irabazietan parte hartzeko. Bi. Zientzia, literatura edo arte mailan egindako lanen egile diren pertsona guztiek daukate horregatik eskubidea, dagozkien interesak eta materialak babes dakizkien. Kultura eskubideen artean dago, besteen, kulturaren eta ondarearen berri izateko eskubidea. Parte hartzea, kultura eskubidearen alderdi oso garrantzitsua da. Alderdi horrek, herri kultura, antzerkia, musika, dantza tradizionalak edo inauteriak hartzen ditu barnean. Kultura eskubideak hezkuntza eskubidea ere hartzen du barnean. Frances Bacon 1561 urtean jaio eta 1626 urtean hildako filosofoak honako hau esan zuen. Irakurtzeak egiten du osoa pertsona. Solasaldiek egiten dute arin eta idazteak egiten du zehatz. Baltzenekien, 27. atalean esaten denean, pertsonok kultura eskubidea daukagula, zientziaren eta teknologiaren aurrerapenez baliatzeko eskubidea daukagula ere esan nahi dela?